Historian zehar, ugariak izan dira itsasoaren eta euskaldunen arteko harreman zuzenari dagozkion erreferentziak. Hauen bitartez, garbi ikus daiteke zeinen indartsu eta berezia izan den gure arbasoen bizimodua, nortasuna eta erakutsitako kemena. Gaur egun oraindik ere, itsasoaren gana hurbiltzen gaituzten kontakizunak aditzeko aukera paregabea badugu, nortzuk izan garen eta gaur egun nortzuk garen gogorarazten digutenak. Historia hauek dira hain zuzen ere, memoria bizirik mantentzen dutenak eta gure itsasgizonaien jakinduria zenbatekoa izan den erakusten digutenak. Arrantzale hauen oroitzapenetatik, gure itsasondasunaren balio handiko zati bat jaso nahi izan dugu, gerora begira erreferente paregabea izan daitekeelakoan, eta hurrengo belaunaldiari oso baliagarri gertatuko zaiolakoan. Itxasuna ezin izan arrantzen, porque aita eta osabak eta denak arrantzali zen. Herria, guherri izan duen arrantzali eta txikitik denak arrantzan. Ta eskola gutu minu, eskola gutu minu nahi hori itxasu gutia. Ta denak amala urte milen otikan, ja amaid urte terdi, amala urteetako rolatea eta itxasua. Ta konten, itxasua. Ta itxasu batzuk bitzen betiko ofizio antxotan, izurri eginta, eta nire zin izan gurulekin, gurulek utarrakin. Langostatzen da, osaba batekin. Eta hori bine egiten, eta gandik gero saltu nuen aiten eta barkoa. Ja, mogoztu da, masai urtetan, barko ondira eta han, zari egin eta, atunetan bibiru egin eta, hola beteko martxan. Bueno, hori hazin izan berrogi eta sortze zen. Aitekin, motor txikitsu baten, libre hiru lauzareaz. Da gero berrogi eta hamarrian joan izan San Jose Glorioson mutil. Mutil erondik genekoan papilipe, ama bi urteneko esan da ordu naikine konsentimintu da patroin aprobazioia eta aioante marinak etxeban dokumento bateaz, ba, pase batez urtene ban. Agero nire bizitzi izan da, bale, txikitzen eskolara, eta gero ba, esan da izan da, amala urte hartin eskolan ibilbiara. Baina, unaitak betikun jaurez, motortxu eto gin jaurez da, ba, beti izan duzkun itxosora erunerein. Amabik, amaik urterako behar erunerein itxosora. Eta goztai pasatzen zan dahan, atzer eskolik izan duzkun eruteko bertara zan goztai bere. Da, han hil zan da nirama, meixukaz da, ba, izteko niri itxosora zuten, da amak hau zide, txarra usaten zan dahan bai, amak hori itxan dauen. Eta pasatzen dut, amak hori nintxungo zten ipe asa dugu horrein ze. Eta zten txungo horrein. Da, ala esan da zan da, gero ba, nireita behite zan da itxosoku behar. Bueno, nire aita mandi izan da beti txosokue, da nire aman mandi izan da beti baserrikue. Horoko nio nitxoke ba, batak eta bizdek itxasotin ditu, ba, itxasuk ere bazi da. Itxasua razuta ikerrota. Da, anil zaiz, nire aita gaz gero, ba, aita beti okin txalupi, eh? Aitan txalupi nire biltzen etxe beti ba, gizan atan da, ibine beste toki baten bai, nempoa labur baten bai. Eh? Da, gero biltzen gai zengu, ba, bermio bete izan da, lehatzaz, bizi izan dena, ba, herri jene zati edar bat, lehatzak errapaten, haren bitarte bizi izan da bermio. Orduan bizi mua netzako pixet lasaixu ite guen. Arantzia gehiago leba zitxon da, ara posibila dire, bero, danagetzen da, bazen orduan baina. Bueno, hobeto guan, zeok bizi mua zailo zeok, ibiltzetxu gerreloko gibezela, eta pixka zailo, nahez da, adelantua, askozigen gehiago egon, ba, guan bizi mua pixka netzako zailtzu zeok. Guan, komodidea zontotik eta gizonak zazkae, askozigen komodidea hobiak. Leheno jute ginen begitza zarra dut itxasora, zegoen zebe, zegoen adelanturipe, erlojotxu bateaz, raiz horipe zegoen orduan, ni lehenko bidar zion itzarian, gero etorri zein raiz honek eskutsa batzuk, gero ba zizan bateo batero zestantia, alturi hartzen, mediani hartzen, da gero ba gukero patroin ginen ingero ja orduan bartzen gendun beha longitudi beba, itxa, mediani behar jartzen genduan,
Da gero ba, gero toro zirin ba, beste gauz asko, teknologizak ekarri bazan ba, gero ba, ekarri bazan ba, alantrasko, eta teknologizak zibilik eran ba, jungara ba, beti jungara mejoraten. Ordu nire abizu etortzen zen, grupo fronteak bialdu ditu, Dakarretik egin, enun barku nodriza baten, 8 tonela, zaten zuen. Dago gula hau dugu itxetek enun, grupo guek eta gu guztek enun, 8 tamar bialdu ginula. Ze pasala hemen. Ja, inkluso, deskonfiantzak genuen arten, patroia egiten hasi ginen. I garrapatzek egin baino gehiago zaldek ezaten. Da ez, arra izatez zuen ondo, 500 kilo gora beran, gora bera, baina zeon lapurreta bat. Zerian, atun guzti jai ingin izkean agalea zuzatzen, zakatzak guztatzen jo. Da gero tripak endu. Atuna zabaldu da lahatzen zuen gara, jan, bakaileru bezala. Itezu joan kontramestiak, barku horregoak, 2 kilo, 1 kiloak, gatza botatzen zuen. Gatza botatzen zuen, nola araia fresko zuen atuna, na. Itezan, baina bakaileru ez da, zekauta gatzen zuen. Uste gu guztien una 10 kilo pisatzen zuen atuna zala, 5-6 kilo. Madrona, hau ez da posible. Bueno, arantzaliak garai batean esan da bezala asko zigarra egeo arabatzeuan eta jende etortze zan egitara eman itezxegoan. Eman itezxegoan. Arantzaliak beti izan da eskuzabala aspektortan. Antxua garadzean antxua eta berdela garadzean berdela eta Atuna eta gutxi xo, antxua eta sardinia, berdela, txitsarrua, ologoa lehen bazen, gaur egun ez ematza jo. Baina gutxi jo. Zatikaren ikusten dira jendiek asko zigar zailo dola harrapatzen, horren arazo harrapatzen da eskuzabalo guen. Oan, pixka zailu zuok eta kontzintzitzare, lehorreko jendire kontzintzitza zehatu itza jo, etorre itza jo, eta zate, horren bezala zaiatu eta eskatzea guti ere, eskatzea o... Da, gero bizitzen gai zengu, da, bermio bete izan da, lehatzaz, bizi izan dena, ba, erri jene zati edar bat, lehatzak errapaten, da, haren bitarte bizi izan da, bermio. Da, guk izan zile gai zen gero, da, lebatz errapatzeko bizate izan da, txibizi, oi, txoku izan dintzu egin da, txibizi bizate izan da. Eta gure biltzak egizek gero, ba, Bermioko lebatzale guzti zeri, ba, harrapatzen hori txibizi. Hori bizate zan dalako, ba, biharra zan eko txate zan dan, ba, hori lebatzat harrapateko. Eta guk egin esan duen ordu, ba, kajamdizeko egin esan duen, nari, ze bizirik okin bizate zan dalako beti hori txibizi hori. Eta guatzen mon bizan da, goxaldien beti, ba, goxaiko lauretan da, bostetan da, ba, lebatzale hiri, hori txibizi mon bizan da, ba, bizirik. Ze beste ere ez da bina izan dezan, hiltzen bada bizperan, ba, eta lebatzak ez dela jaten esan edo, eta ba, izan dezan da bizirik. Hori guk izan dugun baka jaundizetan, bere arkibio guk izan dugun izan eurek eta. Da gero guk izan dugun beba, guk izan gara etxin hiru lagun izan gara. Da hiruro dediketan izan gara izan horro fezizun, horre txibizetan, ari lebatzali emoteko. Da, gero pasat izan den hor gero, ba, hiruro bizaten izan dugun, ba, barga zinio gana. Da, juten izan gara izan, ba, bakar gitzosan, bakotzak aldamo duen. Bat ajuten esan da nigual, ba, anak eta eze hartin be bai, beste ditan juten esan da ditzen be bai, ara barrike portu e, hori da plentzi da puntagalean bizen tartin da hori. Hori da alako portotxu eta alako dori, eta kampun oten da itxosan dize, bai bertan barruen, oten da, ba, bare oten da bertan barruen. Hor oten dize horrek etxokuk edo hori txibizik edo zaunek, hor barruen oten dize.